Arluxetiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza. Ahoratu, izena. Bat, du motako aditzarekin, ahora eraman, ahora eraman du. Bi, zaio motako aditzarekin, ahora etorri, ahoratu zaizkion guztiak esan dizkit. Useiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu ahoratu hitzarentzat. Ahora eraman, ahora ekarri. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Bi pasarte hautatu ditugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Bata, Txillardegiren putzu izeneko liburutik, eta bestea, Unai Elorriagaren Eseperako tranbia liburutik ateratakoa. Eta hitzik bat ere ez zitzaidala ahoratzen erreparatu dut, eta benetan zer esan ez nekiela. Ezer ahoratu aurretik igurtzi egiten zuten, ez janaria gurtzeko itxura zeukatelako, ezpada zikinkeria tona batzuk kentzeko.